Elkarrekin lehiatzen ikusi nahi gaituzte, baina aurkari izateko ez zigintuzten, baina ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea, baino ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea, baino. Objektu desiratu, eder esaneko perfektu, baina goiztik ez gara desiradun sujetu. Guk badakigu noren desira den zentroan ipini nahi duguna, guk badakigu gure desira dela zentroan jarri nahi duguna. Besteen begirada eraiki baldin bagaitu, egin behar duguna da elkarri begiratu. Kolektiboa ez dena alduntzea, ez delako alduntzea. Kolektiboa ez dena alduntzea, ez delako alduntzea. Elkarrengan sinistea izango da mendekua, elkarren lana da elkarri lekua ematea. Elkarrengan sinistea izango da mendekua, eskuz esku ematen da autoritatea. Teoria izaten da hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa. Gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko